Kaixo, bideogida honetan ikusiko dugu nola sortu gure Moodleko ikastaroan, bat espazio dokumentu ikasleekin batera lankidetzan aritzeko, beraiek lankidetzan aritzeko. Horretarako erabiliko dugu alde batetik noski gure Moodleko ikastaroa, izan bai modulo edo izan erronka, suposa dezagun hau dela tokatzegun ikastaroa, irekikoet, bai? Eta bestalde irekiko dut Nextcloud, gure odeia, badakizue gure dokak edo WWW unidadek baitula lau hanka, bat alorrak, beste ikaskuntzak, prozesuak eta lantaldeak, eta kasu honetan ikaskuntzara joango gea, eta nik nire kasuan informatikako biziklo ditut, orduan irekiko dut informatikako goi mailako kasu honetan bati eseiru, sare informatika sistemen administrazioa izeneko zikloa. Bai, badakizue, ziklo guztik lau hanka dituztela, programazioak, modula eta erronken baliabideak, ikaslearen ebaluazioa, eta bestelakoak. Noski, baliabide bat edo zerbait partekatu nahi balimat nire ikasleekin, lankidentzan aritzeko, haus izango dut espazioa, irekiko dut, eta suposatu dela sistemak izeneko modula, klikatu, eta imagina ezagun badala lehenengo erronka, hemen baditut, hainbat dokumentu ikasleekin partekatuko dena. Ikuste zuen bezala hemen Nextcloudekin hain naiz lanen, posible izango nuke ikastetxean baldin bagaude, ni PC hortatik ikaskuntzara jun eta bertan gure dokumentuk sortzeatola, baina jarrikoten adibidea izango da pixkat bai ikasgela Moodleekin eta bai Nextcloudekin laniteko, gero hemengo dokumentu hauek beraiekin partekatzeko. Bestalde, Moodleko ikastora jun naiz, edizioa aktibatukot, etxikot eskubikozkin. Eta suposa dezan, hemen gehitu nahi detela, hemen badut PDF dokumentu bat, suposa dezan, PDF dokumentu hau gehitu nahi detela hemen, gure modulen. Ikaskuntzan sortutako baliabideek, askoz importanteagoa da hemen ustea, ze ikastetxen segurtasun kopiakin goie, espazio honenak, eta beste irakaslatekin edo beste norbaitekin partekatzeko bertan lokalizatuta izango ditugulako. Orduan, partekatzeko, imaginatu PDF hau, abioko praktika azaltzean hau, klikatuko ikon honetan, eta hemen beran, plus bat azaltzea ez bali madau lehendik partekatuta. Plusa ez dut eman behar, kasu honetan, esteka lortzeko ikona hemen dagolako. Hau ez bali mazaizue ikona hau agertzen, azalduk zaizue plus bat, gero ikusiko du beste adibide baten. Orduan, nahikoa izango litzeke hemen klikatzea, esteka kopiatu du, joango naiz Moodlea, eta Moodleen gehituko-tena da URL bat, eta URL hau hemen kopiatuko. Hemen izena jarrikot, praktikaren definizioa, praktika, abioa. Orduan, gordet eitzuri ikastarora, eta hemen izango PDF bat, lotuta, hau da gure Nextcloudetik esteka lortu eta Moodlea lotura eginda. Hau, ikastetxeko mi PC-tik ezin detin, horretarako sartzaitezte Nextcloudea. Ikaslea mehatorretakon, hemen klikatuko du, eta azalduko zaio PDF bat. Kontun izan PDF formatua, bai smartphone, bai tablet, bai ozin sistema eragiletan, izan sistema eragile zaharra, berrie, nahiko formato zabaldu edala, eta ikasleentzako irakurtzeko nahiko egoki izango litzekela. Baina, suposat dezan, adibidez, ez dezuela nahi PDF bat gehitu, baizik eta nahi dezuela dokumentu bat, beste gabe lotu, orduan hau partekatzeko, berzi ikon honetan klikatukoet, emango dut plus honetan esteka lortzeko da partekatzeko kanpo erabiltzaileekin, klikatuko dut hemen, kopiatuta ditukoa, eta ikusiko zuen zein den bin arteko
diferentzia. Gehituko baliabidea URL-a, lehen bezala jarriko dut. Kopiatu, jarriko dut hemen praktika abioa, bai? Eta bigarren hau lehenengoa zen PDF gisa sortuetena, eta bigarren honetan klikatzea bali mat, ikasleek atako zaie Only Officeen irikitzeko aukera, bai? Aukera hau agian igual gure ikasleek smartphoneatan edo tabletetan ez daukea inungo aplikazioik, ofimatika aplikazioik irikitzeko, baina bueno, Google Play Storeen edo horrelakotan aurkitzazkea nahiko aplikazio. Honek zuen nura dakar, manik aldaketa bat, ite bali mat, hemen txen, nire dokumentu honetan, bai, irakasle gisa, bai, hemen gehitze bali mat, beste atal bat, beraiei baitare kargatzeuenen zuzenen aldaketa azalduko zaiela. Orduan ez detaitu behar dokumentoren esteka berritzen edo igo geisten PDF baten gertatzen bezala. PDF da ona, ikasle guztiek irikiko belako zeitun, eta beste modua horrela partekatzeko da, irakasle horrek nahi bali mau zerbait gehitu eduki hortan, hau ikaskuntzara jutea, ikaskuntza atalea jutea, baina beti ere nesklaudetik sartu, ez sartu BPC-tik, nesklaudetik eta aldaketakin eta azalduko zaizkio ikasle. Aholku bat importantea, eman nahi dizuetana da, edozin momentutan fitxategi baten izena aldatu edo muitze bali mazu elekuz, mesedez nesklauden ze bestela bere esteka da, ite bali mazu ikastetxeko mi PC izeneko unidadetiken, esteka galden godulako. Orduan, aldatzezkiotan izena, bai? Izena aldatzezkiotan hemen azaldu, hemen aldatu barkatu. Adibidez, hemen aldatze bali mat berri zendatu, abioa, USB lehena, bai, izen aldatu jot, hemen txe, bai, eta kaso honetan nesklauden berdin funtzionatuko. Beraz, izen aldaketak eta fitxategien mugitzek beti nesklaudetik, inoiz ez mi PC hortatik. Bai, orduan, horrela posible zuen dokumentu banatzea, baina ikus dezakegu baitere, adibidez, praktika biozeak USB izeneko fitxategi hau lehen partekatuet bakarrik irakurtzeko ikasle, baina agian interesatze zait, ikasleak baimena matea editatzeko, bai, agian pasaitz batekin, ez dakit, berei pasaitz izan, sin mas, bale. Orduan, ikaslean esklaudea juteanen, modelea juteanen, eta fitxera hau irikitzeunen, behageraekin partekatutakoa aukera izango fitxerontan editatzeko. Orduan, nik sortza dauzket nahi aina fitxategi, ikasleek beraien arten gero editatzen joateko. Gainaz, emaitza ikaskuntza atalen izango dut. Beste adibide bat horrelakoa jartzeko, suposa dezan hemen dauketela kalkulo horri bat, ikasleek betetzeko kalkulo horri bat, eta dauketela taula bat, beste taula bat, beste pestaina bat, beste pestaina bat, fitxategi hau partekatu nahi izatea adibidez ikaslekin eta beraiek editatzeko. Berdin, honetorko naiz, plus honetan emangoet, eta hemen ateratako esteka hartuko, eta beraiekin partekatuko. Eta nahi balima beraiek bertan idaztea, baimendukoet editatzea. Horrela lortzetena da, kalkulo horri baten adibidez da, kalkulo horri bat, lau lantalde balima ditut erronka baten, pestaina bat sortzea talde bakoitzen dako, eta bere izatea dokumentoren gaien mesedez bete ezazue nik emandako plantilla, nik emandako irakasak emandako lana. Hau ez ezik, nik posible dut berze itxiko ditut hemengo lehioek.
txiko ditu emengo lehioik. Ni posible etzatea, bueno, bai, zeregin bat gero izangoa lan bat jasotzea, baina ni nahi dut karpeta bat beraiekin partekatu, espazio bat, hau da, gure nesklaudeko ikaskuntzako karpeta bat partekatu nahi dut beraiekin, beraiek fitxategik gora igotzeko. Bai, eta bitartean lan egiteko azken emaitza eman aurretiken. Bai, ordu, nik hemen posible izango nuke, bitarteko lanak gordetzeko karpeta bat sortu nesklauden, espazio honetan, Enea honei emango nioke berriz bai, partekatzeko plus honi emango nioke, estekamen dauket, baina irakurtzeko soilik ez, baizik eta onartu igoera eta edizioa, bai? Hartuko dut esteka, eta berrize jungo naiz URL honetara, URL honetan gehituko dut espazio hau, eta emango joeten izena izangoa dokumentuak partekatzeko gunea. Bai, ordon, gordeta itzuliko naiz ikastaroa, eta hemen azalduko zaigu espazio bat, nun ikasle klikatzen guenen, irekiko zaien nesklaudekoa, eta berta posible izango guen arrastratzean nahi dituen fitxategik. Honekin zer lortzet, nik irakasle ikaskuntzatik posibletela jarraipen batitea, bitarteko fitxategi bezala zehairien osatzen, zehairien bezala niten egin gure ikasleek, eta nik feedback eman edo, ez amaierako produktu gisa, nik ez dizute aholkatzen horrelako espazio bat erabiltzea amaierako produktu gisa lortzeko. Horretarako badakizue nesklauden badezuela zereginak, bai? Eta zeregin bat gehituko genuke, esan ez azken produktua abioarena, bai? Eta, bueno, nartuko beste gabe, hau zereginei buruzko bideo gida bat ez da, nendi badauzkezue. Eta eskatuko nioke, hemen bitarteko, karpeta honetan bitarteko fitxategik igo dituenak, maieran hone egotzea. Zertarako gero arrasto digitala usteko, eta arrasto digital horrekin, nik bai H2P jardurakin, edo zereginekin, edo forotako nedukiekin, nik ebaluazio bat iten jarraitzeko. Hasi ikustezuen bezala, animatu, lotura hau egitea, bai nesklaudeko fitxategik modelea esteka igotzea, eta baita ere karpetak. Beti ere, kontu hartuta, izen aldaketak edo zerbait indar bali mazue, esteka ez galtzearren nesklaudetik iteko, eta ez inoiz mi PC izeneko aukeratik.